Nafarroak 81 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Kaseda herrian erregistratu dira 11 positibo. Txertaketak 2600 ospitalaratze, 280 ospitalaratze zainketa intensiboko unitatean eta 1000 heriotza saiestu ditu Nafarroan. Nafarroak edukierak handitu ditu kulturekintzetan. Juan José Martirena Ruiz historialaria jaso du 6. Iruñeko zapia asteazken honetan Batasunaren pribilegioaren egunaren ospakizunarekin bat eginez. Nafarroak malgutu egin ditu enpresa kaudimenari laguntzak emateko deialdiaren oinarriak onuradun izan daitezkenen kopurua handitzeko. Europaren etorkizunari buruzko konferentziaren harira, Nafarroko gobernuak adierazpen instituzionala onartu du. Nafarroak gizarte zerbitzuen arloan euskarririk gabeko zentroak sustatuko ditu. Iruñak boluntarioak bilatzen ditu Lexit irakurketa programaren edizio berrirako koronavirusak eragindako 2 ikasturteko etenaren ondotik. 2 urteren ondoren itzuliko da Nafarrora gure zirkoa, aurten egingo duen egonaldi bakarra izango da Ansoaingoa, hilaren 24tik aintzinera 15 emanaldi eskainiko dituzte. Nafarroko gobernuak eskainitako behin-behineko datuen arabera, 81 positibo berri atzeman dira, bezperan baino 28 kasu gehiago. Hala ere, azken egun horretan, hautemandako kutsatuen kopurua astebete lehenago 101 ziren, eta 2 aste lehenago 92 atzemandako baino txikiagoa. Asteazkenean, Kasedan nabarmendu da zerrenda honetan 11 kasu atzeman baitira herri hontan, ondoren Iruñako Txantrea auzoa dago 7 kasurekin, Sarrigurenen eta Zizurretxa bakoitzen aldiz 5 positibo erregistratu dira. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak egindako azken txosten epidemiologikoak berriro azpimarratu du koronavirusaren aurkako prebentzio tresna gisa txertoa eraginkorra dela. Hala, txertoaren eragin zuzena dela eta koronavirusaren 12.000 infekzio sintomatiko, 2.600 ospitalaratze, 280 ospitalaratze zainketa intensiboko unitatean eta 1000 heriotza saiestu dira. 5. olatuari dagokionez, txertaketa kasu sintomatikoen 43%, ospitalaratzen 82%, zainketa intensiboko unitatean ospitalaratutakoen 76% eta heriotzen 85% prebenitu ditu. Intensiboen unitateko gaur egungo 3 pazientetik batek 45 urte baino gutxiago ditu eta 13%k 30 urte baino gutxiago. Nafarroko gobernuak aldatu egin du 22/2021 foro agindua egoera epidemiologikoaren bilakaeraren ondorioz koronavirusari aurre hartzeko berariazko neurriak hartzen dituena. Hala, arau berriak berrikuntza nagusi gisa jasotzen du ikuskizun publikoetara, jolas jardueretara edo aisialdikoetara bideratutako jarduerak malgutzea. 2.400 persona baino gehiagoko edukiera duten esparru itxietan egiten diren ekitaldietan, ezin izango da 140ko okupazioa baino handiago izan eta bestalde esparru irekietan eta 5.000 persona baino gehiagoko edukieran, gehieneko edukiera 60tik gorakoa izango da. Foro agindu berriak ortzegunetik ostiralera bitarteko gauerdian sartuko da indarrean, kirol lehiaketak eta ekitaldia jendearekin egiteko aukera ere ematen du. Beti ere, kanpoko espazioetan baimendutako gehieneko edukieraren 60% gainditzen ez bada eta barrukoetan 40%. Iruñeko udaletxeko aretoan atzo eguerdian eginda 6. Iruñeko zapia emateko ekitaldia eta aurten udalak Juan José Martirena historialari eman dio saria, Enrique Maia Iruñeko alkatea jarri dio zapi hori, ikerketa historikoaren bitartez hiriaren proiekzioa errotzeko egindako ekarpenagatik. Hain zuzen ere, 3 burgen Batasunaren pribilegioaren egunarekin bat eginez. Iruñeko alkateak Martinenaren ibilbide profesionala aintzatetsi du eta merexitako saria dela aitortu ditu. Azpimarratu du bere lanari, adoreari eta ahaleginari esker eskura dugula Iruñan, historian zehar gertatu dena ezagutzeko aukera.
Bere ikertzeko nahiari eta datu zehatzarekiko obsesiori esker Iruñeko armarrien esan nahi eta plazaolaren edo ziudadelaren historia ezagutu ahal izan ditugu. Bestalde, Juan Jose Martinenak eskertu du bere hiria denaren eta hari buruz hainbeste idatzi eta ikertu duenaren aintzatespen hori, ekitaldian udalbatzako kideak egon dira eta baita omenduaren senitartekoak ere. Juan Jose Martinena Ruiz Iruñan 1959an jaio zen lizientziaduna eta doktorea da historian Nafarroko Unibertsitatean gradu bietan, cum laude aipamenarekin. Nafarroko Errege Artxibo Nagusiko zuzendaria izan da 2010an erretiro hartu zuen arte eta historia saileko irakasle elkartu 30 urtez. Nafarroko Unibertsitatean, Historiaren Errege Akademiako eta Amerikako Heraldika eta Genealogia Akademiako kide urgazlea da eta Nafarroko ikerlan historikoen sortzaile. Bere sarien artean aipatzeko dira Gazteluen Adiskideen Espainiako Elkartearen zilarrezko domina, Nafarroko Unibertsitatearen zilarrezko domina eta Napardi Elkartearen urrezko oilartxoa. Martinenak 20 liburu baino gehiago idatzi ditu Iruñako eta Nafarroko historiari buruz. Horietako batzuk doktore tesia barne, heraldika, gaztelu eta gotorlekuei buruzko gaien ingurukoak izan dira. Europaren etorkizunari buruzko konferentziaren harira, Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran honako adierazpen instituzionala onartu du. Europaren etorkizunari buruzko konferentzia une erabakigarri batean iritsi da, Europako herria batzen gaituzten balio sendotzeko. Demokrazia, zuzenbide estatua, norbanakoen askatasuna, elkartasuna eta berdintasuna. Mende honetan aurrekaririk izan ez duen erronka kolektibo dugu, munduko osasun krisiaren aurrean, hildako asko eta ondorio sozioekonomiko larriak ekarri baititu. Egoera konplexu honetan, Europar Batasunak azkar erreakzionatu du Next Generation ezoiko neurriaren paketeren bitartez. Pakete horrek pandemiaren ondorio negatiboei aurre egiteko eta ziklo jasangarriago eta erresilienteago bati ekiteko balio behar du. Une ezin hobean gaude, beraz, zer ezin izan garen, zer garen, eta zer izan nahi dugun hausnartzeko eta abagune egoki dugu etorkizuneko belaunaldientzat nahi dugun Europaren eredu elkarrekin eztabaidatzeko. Ildo horretan, Nafarroko gobernuak adierazten du eztabaida horretan parte hartu eta eztabaida hori bultzatu nahi duela eta konpromiso hartzen du herritarren parte hartzea aktibatu eta dinamizatuko duten ekimena sustatzeko 2022ko udaberrira arte iraki den hausnarketa eta ekarpen prozesuan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran onartu egin du gizarte zerbitzuen arloan euskarri fisiko eta farmakologikoen erabilerari buruzko foru dekretua aldatzea. Euskarririk gabeko zentroa lortzeko eta azken aukera gisa aplikatzeko helburuarekin. Naiz eta gaur egun arte indarrean izan den foru dekretua estatuan aitzindaria izan zen onartzeko unean, eguneratu beharra ikusi da zenbait berrikuntza sartzearren, hala nola aplikazio eremua zabaltzea eguneko arretako gizarte zerbitzuetara eta gaixotasun mentala duten personei emandako zerbitzuetara, adinekoen eta desgaitasuna duten personen zerbitzuari batuta jada jasota dauden moduan. Testu berrian oinarrizko printzipioen artean aipatzen da euskarrien erabilera murrizteko aukerak bilatu behar direla eta euskarri horiek behin beste aukera batzuk baztertuta erabili behar direla. Oraingoan barandak euskarri fisikoen barnean sartzen dira eta erabilera bakoitzaren aurretik berrikusi behar direla azpimarratzen da. Euskarri fisikoetan halaber eustegelak arautzen dira eta segurtasun eta erosotasun baldintzak bete behar dituztela adierazten da, horiek erabiltzeko medikuaren agindua eskatzearekin batera. Zentroek 6 hilabeteko epea izango dute argitaratzen denetik aurrera funtzionamendua araudi berrira egokitzeko. Gobernuak gaur onartutako testuan proposamena jendaurrean egondako prozesuan egindako ekarpenak ez ezik, Nafarroko Kontseiluak egindako ere jaso dira, aho batez onartu zuten bait ere
desgaitasuna duten personen kontseiluetan eta Nafarroako Gizarte Ongizatearen Kontseiluan. Irakurketa oinarrizko gaitasuna da hezkuntza arrakastarako. Premisa horretatik abiatuz 2016-2017ko ikasturtean Iruñeko udalak Lexit programa abiatu zuen hiriko lehen hezkuntzako ikastetxe publiko eta itunduetan. Gaur ireki da epea 9 eta 12 urte bitarteko ikasle batekin astean behin irakurketa ordu bat partekatzeko prest dauden boluntarioek izen emateko, beti ere eskola orduetatik kanpo eginen diren saioetan. Urriaren 8 bitarte irakurmena hobetzen laguntzeko interesa dutenek epea zabalitute izen emateko 010 herritarrendeko arreta telefonoan, hau da 948 420100 mugikorretik edo Iruñaz kanpotik deituz gero. Lexit programan voluntarizatzeko baldintza bakarrak gaztelaniaz edo eta euskaraz ongi irakurtzen jakitea eta haur baten heziketaren erantzunkide izan eta arekin konfiantzazko espazio bat sortu nahi izatea dira. Hasi aurretik programa berak eskaintzen duenaz gain ez da berariazko prestakuntzari behar. Pandemia eta alarma egoera dela eta 2019-2020ko ikasturteko programa bertan bera utzi ondoren eta ikastetxetan ezarritako osasun segurtasuneko neurriak zirela eta joan den ikasturtean abiatu ezenez, Iruñeko udalak programa hori suspertu nahi du 2021-2022an. Programa horrek irakurmen arazoak dituzten lehen hezkuntzako 4. mailatik 6. mailara bitarteko haurren aukerako hobetzen ditu eta gainera, haien alfabetatzeari lotutako trebetasun hori eskuratzeak beste ikasgai batzutan ikasitakoa errotzen laguntzen die. Lexit programa abiatu zen azken ikasturte osoan 51 voluntarioak parte hartu zuten, 39 emakumeek eta 12 gizonek eta hiriko 12 ikastetxetako haurrei lagundu zieten. Voluntarioek irakurketa ardaz duen ikastaldi eraginkorra sortzea lortzen dute, bai eta irakurleen eta helduen arteko belaunaldien arteko ikasketa eta aisialdi espazio bat ere. Programaren hasieratik datuak argiak dira. Voluntario baten tutoratzepean programari heltzen dioten haurrek beren irakurmen gaitasuna 25% eta 5% artean hobetzen dute eta batzuk hasieran zituzten puntuazio akademikoak 3 koiztu ere egiten dituzte. Ia 2 urteren ondotik itzuliko da Nafarrora gure zirkoa eta lurralde honetan aurten egingo duen egonaldi bakarra izango da Ansoainen. Emanaldietarako sarrerak dagoeneko salgai daude webikoitza gurezirkoa.eus webgunean. Euskal Zirku ibiltariak Ansoainen altxatuko du karpa, haren azpian artisten lana eskaini eta ikusleen artean askotariko emozioak eragiteko asmoz. Pasaden apirilaren 8an ekin zion gure zirkoak 4. birari Errenterian, Gipuzkoan, Bizkaian 2 hilabete oso egin ondoren taldeak Orion eman du da Euskal Herri osoko ikusleak erakarriz. Jendearen erantzun bikaina ikusita taldeak aintzinera jarraitza erabaki du. Gure zirkoan Nafarrora itzuliko da irail honetan bertan, 2 urte igaro dira 2019ko urrian taldeak lurralde horretan, hemen azken emanaldi eskaini zuenetik eta orain bueltan izango da.